Franka Rameren anderea bere bakardadean. Andere bat, etxeko leiotik, ari da beste auzokide batekin hitz egiten. Leioa patio batean dago, hau ez dalako patio batean. Eta bere bizitza, kontatzen dio bere bizitza tristea, etxeko andrea, etxeko lanak, senarra, semea labak, koñata, naskagarri batekin bizi da, baina sekretu bat ere kontatzen dio. Harremanak izan omen ditu mutil gazte batekin. Horrela da gutxi gora bera. Bai, Andrea, horrela izan zen. Ni berak besarkatu ninduen, eta nik besarkatu nuen, eta gero, ez dakiz zer gertatu zen, baina ordubetek geroago, jainkoa, niri musuka ari zen. Eta nik esan nion, ezin dugu amodioa egin, ezin dugu amodioa egin, bai, jakina, nik ere gogoa dut, nik ere maite zaitut, baina zenarra daukat, zenea labat, eta koñata. Orduan, berak, oietik altzatu zen, biluzik, bai Anderea, ordurako biluzik baizegoen. Eta laban bat hartu, estarrian jarri, eta esan zidan, larrutan ez badugu, oaintxe bertan egiten, neure buruaz beste egingo dut. Eta jakina, Anderea, ulertuko duzu, ni naiz hiltzailea, beraz, ziztu batean, biluztu nintzen, eta mordioa egin genuen. Eta Anderea, zer izan zen ura. Gozoa, xamurra, lastan batzu, besarkadak. Eta orduan deskubritu nuen, amodioa ez zela senarrarekin egiten nuena. Bera nire gainean eta ni azpian, apisonadora baten azpian bezala. Baizik eta saltu bat, airean. Urrengoan bueltatu nintzen. Eta urrengoan. Nire adinean deskurritu noen gauza bat, pelikuletan bakarrik gertatzen zela uste nuena. Orduan, senarra, ni hain despistatuta ikusirik pentsatu zuen edaten ari nintzela. Eta botellak izkutatu zizkidan, ergel, alakoa. Baina ni, berdin. Eta, normal, senarrak zehozer zumatu zuen, eta niri segika hasi zen. Eta egun batean, ni mutilaren logela nengoela, zutik, biluzik, eta belan nire aurrera, zutik, biluzik. Atea zabaldu zen eta senarra agertu zen, zutik eta jantzita, abrigoarekin. Zabizu, zelan jarri zen, oiukaz izen, biokil nahi gintuen. Bai, lepotik heldu, estarria estutu eta eskerra bi esku besterik ez zituela. Estarria estutu, baina gu ez ginen hiltzen. Orduan, oiuak entzun eta mutilaren arreba agertu zen. Eta ere, biluzik, une horretan dutxan zegoelako. Eta mutilaren ama ere agertu zen. No, hau ere jantzita, eskerrak. Orduan nik eskambila aprobetsatu korrika irten nintzen, eta bainugelan giltzapetu nintzen, eta zainak moztu, bai Anderea, zainak moztu nituen. Eskerrak, senarrak, berak personalki hil nahi ninduela. Orduan atea bertan bera bota, eta ni hor odoletan ikusita larritu egin zen, baizu eta ni salbatzeko goa, eman zion, horrelakoa da, bera. Kontua da, ospitalera eraman ninduela, eta gero parkatu egin ninduen, hori bai, etxean giltzapetu ninduen, bai.
Vi, ya bete dara mate, men, irten gabe. Bai? Ba, bai, jakina, bai, osas. Hau baiketa bada, bai. Pertsona baten baiketa, bai, osas, hau. No, polizia. Ez, poliziari. Ez, poliziari ez diola la deituko, ez. Aizu tematia zara, baina ez, parienteren bat daukazu hor polizian, ez diola la deituko, ez? Aizu deitzen bat dio, etorriko dira, mutilaren nahi akingo da, senarra eta bio bananduko gara, seme alabak galduko ditut, agian koñatarekin geratu beharko dut, ez, ez da pentsatu, ez, Anderea, ez diola la poliziari deitu, ez, ederki nagoela di, ederki nagoela ni hemen, agur!